Ipar Euskal Herriko gaztea abertzale eta ezkertiarrak biltzen dituen erakunde berria aurkeztu zuten larunbatean Baionan. Aitzina. Ipar Euskal Herrian ezkerreko abertzalen antolakundetan historikoki egon diren zatik-etak gainditzeko asmoz sortu da erakunde berria. Antolakuntzatik azaldu zutenez, arrazoi horrengatik ez ziren erakunde nazional batean barneratu. Eiki gazte egunaren baitan aurkeztu zituzten taldearen izena eta oinarriak. Koldo Etxegaraik gazte dinamikako kideak egun garrantzitsutzat jo zuen larunbatekoa. Ipar Euskal Herriko abertzale ezkertiar guztiak batzeko bidean urrats garrantzitsua izan baita Etxegarairen hitzetan Aitzina erakundearen sorrera. 100 gazte bildu ziren goizean goizetik Baionako Jeiki gazte egunean. 9:30 Katalunia, Kurdistan, Okzitania, Korsika, Ernai, Gazte Dinamika eta Frantziako unibertsitateetako gazte sindikatuko ordezkariek mahai ingurua egin zuten. Eztabaida amaituta, 300 gazte baino gehiago elkartu ziren bertso bazkarian. Odei Barroso, Amets Arzaius eta Maian Etxoperena bertsolariak izan ziren, eta baita xutik taldea ere. Berri txarrak Jim Marpel Memorial eta DJ Magiken emanaldiek eman zioten amaiera egunari.